Posible liteke harriaren kontra, egurraren kontra, egurraren kontra, hots horiek bertan ere izatea, ezta? Musikak ez du arrastorik uzten, instrumentazioak uztekotan instrumentazioak uzten du, baina ez musikak edo soinuak, ezta? Pinturak dauden bezala, grabazioak ez daude jakina, baina horrek ez du esan nahi soinu hots guzti horiek beste mundu guzti horren lagungarri ere zirenik, ezta? Margolari bezala hori, koloreak, formak, gero importantziazko harrian reliebeak, bera buruntzeskaten figuraia harren ikuste zituen, ez? Eta gero eskubak beti bideak hila, ez da.